Egun hon guztiei. Prez bali magode, aseko gara. gaude, den listo. Bale, ba, egun guztiei. Bueno, gaurko agarraldi honen helburu nagusia izango leitzateke e, etorkizuna ere hainbat proiekturen berri ematea. Deialdi bat e, egin genuen otxaiaren bueltan, eta horren emaitza zuen ganatzeko ba, deitu dugu gaurko agarraldi hau. Nerekin daude mailean e, nere eskubitara dago Sebastur Utuza, da Foru Aldundiaren plan estrategikoaren zuzendaria. Nere eskerretara Mercedes Villegas adenkide proiektukoa. Bere eskerretara Carlos Aizpurua Gipuzkoa titzekoa eta e, beste eskubitara dagoena Elena Alonso de Bejesako ba arduraduna. Gu e, guztion artean egin nahi dugu nagaraldi honek helburua dauka pixka bat e, definitzea ze tipotako proiektu bultzatuko ditugun Foru Aldundianek ikuspeditik antzeko proiektu bat baita ere eta deialdi bat egin genuen iaz, eta e, gure enfoque nagusia izango litzateke esperimentazio aktiboa egitea. Eta gizuen bezala etorkizuna ere proiektu horoko hor bezala, ba, galdera bat irantzu nahi dio, eta galdera da zer egingo dugu urrengo amar urtetan gipuzkoan, galdera horri erantzutea, ez da beraz pentsatzea bakarrik, edo ba, prospekzio lan bat egitea, baizik ekintzak egitea. Eta hori da, inspirazio nagusia. Eta e, horretarako, gobernantza ere du berri bat martxan jartzen dugu, e, ez dugu foru aldo hendun ikuspeditik egin nahi abakarrik, baizik egin nahi dugu gizartearekin, gizarte antolatuarekin e, parte katuta. Eta hor, ba, gaur ikusten duzuen bezala daude, enpresak, eta daude baita ere garapen agentzien ordezkaritza bat. Eta garapen agentziekin, e, orain dela gutxi ere sinatu dugu akordio bat, e, nik dugu e, eurek e, tresna bezala oso importantea direla, Ba, gipuzkoan kapitalidaren lan hori egiteko, eta enpresa txikietara eta gizarte osora egisteko ba, tresna direla. Orduan, zer da guk gaur eskuartean daukaguna? Ba, gu dauzkagu proiektu batzuk Gipuzkoak dituen erronka nagusi erantzutuko modukoak, hogeita bat proiektu dira, gero aipatuko ditugu gutxienez taldeka, e, igual banan-banan gehiagizango delako, Baina dozen kasutan, hemen dauden hiru proiektuek zer daukate alde batetik e, gizartearen zahartze prozesuari erantzuteko ekimen batekin. Gero baita ere, gazten etorkizuna batipat orientazio laborala bideratzeko ekimen batekin. Eta gero baita ere, ba, e, bazterketa arriskuan dauden kolektibuei babesa eskaintzeko ba, erronka e, importante horrekin. Dakizuen betzela, foru aldundiak ekimen badauke elkarrekin izenekoa, elkarrekinek justu baztertzea errizkoan dauden pertsonei ba, atentzio pertsonalizatu eta egoki bat emateko ekimena dauka, eta horren orbitan dagoen ekimen bat orkestuko dugu baita ere. Nik besterik gabe, esan gure partetik behintzet, etorkizunari begira enfoke hori ematea foru aldundiaren gobernantza alegin importanteen adela, egiteko modu aldatzen dugu, baina egia da baita ere gauzak egina ditugula eta gauzak egiteko momentuan, esperimentazio aktibo hori egiteko momentuan, milaka eta milaka pertsona daudela une honetan, etorkizuna ere zen eta gipuzko labeko laboratorio horretan lanean. Ezaguna dan bezala, alde batetik, pertsonen parte hartzea enpresetan bultzatzeko hogei enpresetan momentu enten daude esperientzi konkretuak, eta gizon eta emakumeen arteko berdintasuna enpresetan bultzatzeko, beraz, konziliazioa, ba, korresponsabilitatea, kontu guzti horietan aurrera egiteko beste hoi proiektu daude baita ere, hogei enpresa diferentetan, eta didudan bezala, ekimenak e, izugarri ari dira ugaritzen. Ez dugu aztu behar ez da ere, etorkizunarik izan ikuspeditik, referentziazko zentruak martxan jarri nahi ditu baita ere lurraldean, arlo ekonomikoan, eta horre guztiak eramaten gaitu azkenean etorkizunari begira estrategia sendo bat eukitzera, gizarte osoarekin batera. Eta hori da, nire partetik, e, bueno, azpimaratu nahi nuena. El hecho de que, desde la perspectiva de la Diputación Foral de Guipúzcoa, Etorquistón Reikis reiki, significa una transformación radical de, de su modo de hacer las cosas, de su modo de acercarse a la ciudadanía y de colaborar con todos los agentes sociales, económicos y también políticos de nuestro territorio para responder a una pregunta que para mí es crucial: ¿qué vamos a hacer durante los próximos 10 años en el territorio de Guipúzcoa? ¿Mm? para responder a los retos que tiene el territorio, a los problemas más importantes que tiene el territorio y, evidentemente, para que entre todos enfoquemos el, fu el futuro de un modo adecuado. ¿Eh? Eh, cuestiones como el envejecimiento de la población, como la orientación profesional de los jóvenes o también eh, las eh, personas en riesgo de exclusión y cómo la institución desarrolla un proyecto general llamado el Carrequin, que pretende responder de un modo integral a esa cuestión. Eh, esas tres cuestiones, por ejemplo, van a tener...

Deialdia deialdi hau bigarrena izan da, aurreko urtean beste bat egin genuen honen antzekoa, baina honek bat ditu bueno, bi berezitasun, ez? alde batetik e, landu barreko esparruak ba, identifikatu genituen, eta gehien bat hor e, prozesu prozeso bat e, bultzatu genuen zenbait taldetan, eta hor identifikatutako zenbait lanildo, Ba, e, sartu ditugu ba, deialdi honetan, ez? Orduan, E, zentratua gau daude, ba barreko esparruak, ez? Eta gero beste alde batetik, eh bueno, eta barrura begira da, baina proiektuak erainkarak izanda izan daitezen lortu nahi duguna da etxeko departamentuak ere, ba e, garapenean ba inplikatzea gehiago, ez? Ba azkenean, ba esan dugun bezala, ba elkarlana, ba ezkoa da horlakoetan, ez? Eta ordun etxe barruko departamentuak, kon izarte zerbitzukoak edo sustapenekoak aldan neurrian ba inplikatzea proiektuaren garapenean, ez? Hori kontutan izanik, ni saiatuko naiz e, aukeratako 21 bat proiektu ba, ba, azalpen orokor bat egitea, ez? E, bana bana errepikatzea aspergarria eingo litzeke. Orduan ba gehiago zentratuko naiz ba zeintzu dian esparru nagusi horiek aipatzea, ez? Eta gero horratik ekarritugu ba hiru e, ordezkari ba, zuek ba, ikustaratzeko ba, eh, landu, barre, landu zer nolakoak diren. Ez? Orduan, eh, alde batetik, eh, esparru bat garantz, oso garrantzitsutat jozan eh, egindako gogoetarietan, asunarketarietan zan, e, eh, formatiboa enpresaren eh, beharretara egokitzea, eta baita formazio profesionala alorrean ere utxune nabariak nabaritzen zen. Ez? Orduan, esparru horretan, ba, Bos proiektua eh, onartu izan dira eta horietako bat gero Carlosek Carlosaiturak aurkeztuko du, ez? Eta horien barruan adibidez zuek kontuan izateko zonalako proiektuak onartu ditugun horietako bada, ba IMH eta 5 lanbidez ziket, eh, eskolak elkartu dira eta landuko duten proiektua izango da eh, Industria 4.0 begira, ba 5 perfil profesional identifikatu eta horiei eh, eh, prestatu e, eh, formazio eh, adaptatu bat egokitu bat, ez? Hori izango litzeke bat eta gero beste bat, ba, eh, Carlos Aizpuran aurkeztuko duen tipoko ere, ba hor eh, gabezioan gabezia nabaritzen da, ba gazten ez, eh, formazioan, ba e, eh, zientzia, teknologia, matematika eta esparro horietan eta ordun e, eh, bultzatuko da proiektu bat, ba eskoletan e, eh, eh, joku edo eh, lehiaketan bidez, ba, hori indartzeko gazten artean, ez, ezagutza hori. Eh? Eta gero badago beste bi iru proiektu hor kokatzen direnak, ez? Baina, bueno, idea bat egiteko hor sartzen dira eh, esparrurik importantena, bost proiektu sartu ditugulako horren barruan. Gero beste esparru da gobernantza eta garapen komunitarioa, ez? Hor lau proiektu dauzkagu, eta, bueno, hor azkenean ikusten duguna da, eh, El, el, lurraldean ba, dauden eragileen artean ba dauden baliabide horiek haman comunean jarri eta zerbitzu e, e, batzuk eskintzeko ba ba elkartzea ez eta e, horretarako ba proiektu bat daukagu aptezek e, bideratutakoa e, beste eragile batzuekin ere eta euskal trast izenekoa da ez eta beraien intuizioa da ba gaur e, bizigaren e, gizartean ba e, konfiantzan oinarrituta direla harremanak e, eta hori e, areagotzeko indartzeko, ba prozeso bat jartzen dute, ez? Formazio prozesu bat, konfiantza landtzeko e, formazio prozesu bat eta e, praktikara bideratuta, eh? Hor, ba eragile asko parte hartuko dute prozeso horretan, ba e, kapital sozial hori indartu nahian, ez? Eta gero badaude ere, ba landaremuko proiektuari e, aurre egiten diotenak, ba azpidetako udalak Orkestu duen proiektu bat, ba landaremuta hidian arteko bat lotura hori sendoago izateko, E, agintzari beste proiektu batek aurkezten duena da baita ere ba hiru herri zerain angiotzar bueno eta herria da auzo bat eta lehen leniz, izgatzagan gatzagan ba hor dauden baliabide komunitarioak ba egoera ba menpekotasun egoeran dauden nei aurre egiteko ba baliabide horiek ba aktibatzea ez neurri batean beste esparru bat izango litzeke ba enpresaren erantzunkidetasuna sendotzeko E, esparrua, ba, ikusten dugulako ba, e, enpresak ba, bere balioa ez da labakarri mugatzen ba, enplegua sortzera edo aberastasun bat sortzea, baizik eta e, e, gizartaren eraldaketa horretan bere eran, e, erantzukizuna e, zabalagoa dela, eta hor ba, dauzkagu hiru proiektu, bat errendereko udalak eta besteak adegik, eta biak kantzekoak dira, azkenean amarren presetan, Ba, saiatuko dira neurtzen, batzer nolako E, eragina e, era duten enpresa horiek, baina mugatu gabe e, ba, variable ekonomikoetara, eta gero baita orkestra kurtzatuako beste bat. Gero beste esparru bat anistasuna e, anistazuna e, lantzea enpresetan, eta anistazuraen barruan e, m, zartzearen gestioa, ba, problema handi bat bihurtzen ari dalako, problema eta aukera bat neurri batean, eta horretarako ba, e, proiektu bat dago ikertalde, eta hor ere esperientzia bat, ba, lehenengo dute diagnostiko bat, e, interventzio e, modelo bat finkatuko dute, eta zei enpresetan ba, e, esperientzia bat aurrera emango dute, eta gero beste proiektu bat dago baita ere lantzen duena, eta hor e, enpresa traktorak eta enpresa traktoran e, seniorrak dienak, gaztekin elkartzea, ba, ekintzaileatasuna bultzatzeko, eta gero egongo litzeke balioetan, ba herritarrek balioetan ezitzeko e, esparrua eta hor dauzkagu bi proiektu, ez? Arizmendi Kastolak bultzatuko duena eta Ibaeta eta kirol elkarteak landuko duena, ez? Eta gero azkenik eukiko genituzke, voluntariotzako e, bost proiektuak, ez? Eta gehienetan ba e, e, zartze egoeran dauden pertsonai laguntzeko proiektua dira, hoietako bat hemen aurkeztuko dana. Eta, bueno, a las que no bueno, si de un de euros vive la centilla, a más el proyecto de vida tuta, esta voluntaria de proyecto estará un dao y millá euro con la unza. Entonces, yo bueno, ya, e, Isa, pasado con conmigo que usted le engaña Mercedes Villegas, sí. e, que va a presentar el proyecto a Dinkide. A Dinkide, sí. Eh, bueno, muchas gracias por, por invitarnos en esta presentación y por la colaboración eh, con este proyecto. Adinquide es, un, es una organización que lo que promueve y lo que busca es contribuir a paliar la soledad no deseada de las personas mayores y especialmente en domicilio. Y lo hacemos mediante la promoción del voluntariado y con un modelo muy participativo en el que eh, generamos equipos autónomos de voluntarios eh, apoyados por los profesionales, pero para que entre ellos organicen actividades tanto de visitas a domicilio como eh, salidas, encuentros, porque lo que hemos detectado es que las personas mayores que están solas en el domicilio, además de recibir las visitas de los voluntarios semanales, también quieren eh, participar en en actividades de socialización, encontrarse y poder ampliar así su, su red social y paliar este sentimiento de soledad. El, el origen de la organización es francesa, en Francia está en casi todas las ciudades y también en el ámbito rural y lo que, y lo que promovemos es esto, la movilización ciudadana para, y de voluntariado para luchar contra la soledad de las personas mayores. Eh bai, Garapen Agentzietatik, eh Debabarrenekoa eta Debagoienekoaren izenian. Gure proiektua da Debabarrenean eta Debagoienean basterketa basterketa egoeran dauden pertsona nagusien prestakuntzarako eta enplegurako sarea. E, ez es crear una red de formación y empleo para adultos en exclusión en Debabarrena y Debagoiena. E, i, gure asmoa orain da alde zaurretik e, ikerketa batekin, diagnostiko bateuki, e, pertsonena, e, baliabidena, eragilena, eta horrekin ja diseinatu ez bakarrik sarea, baizik eta bebai egitura bat, egitura berritzaile bat, e, pertsona honi e, emoteko, erantzuna emoteko. Baina bakarrik nahi neban komentau, e, nundi dator proiektu hau, ez dator holan e, derrepentian, ez da okurrentzia bat, e, guk deba daukagu e, enplegu mai bat. Enplegu mailak aspaldi, aspaldi dago martzan, eta osatzen, osatzen ditugu, bueno, garapen agentziak, e, eragile sozial asko, e, eskuntzakoak, enpresak, e, lanbide, e, eta hausnarketa baten bidez, ba, Mm, irun mai sortu ziren, bata da infrastrukturena, beta, bestia da lehiak hortasunarena, eta beste bat formakuntzarena. Eta formakuntzako maian, ba, azterketa bat egin gendun, e, e, langabeziarena, eta ikusi gendun, ba, egoera bereziz geneukala. Alde batetik e, daukago e, langabeziaren hiru laur denak e, ikasketa barik, eta kualifikazio profesional barik edo gabe. E, langabetuen e, illa laurden bat e, etorkina da. Eta erdila baino gehiago e, berrogo eta bos, urteko, urtetik orakoak. Gero emakumene emakumen e, errela, oza, e, seksuan arteko aldia oso altua da bai, talderik Ta handiena emakumeak, emakumen nagusiak eta karo, egoera horrekin, eta gure, gure E, eskualdeak ikusitza da ze demanda egoten dan e, enpresetarako, demanda e, tekniko aldetik e, oso altuak, e, ingenieritza, e, goi maiakua, e, horre arazo bat geneukan. Eta horre gaitzi, bueno, erronka batzuk marka, marka genituen, eta, eta bata izan zan, hau, e, zelan e, integratu e, arlo sozio-laboralean, e, bazterketan edo bazterkerian dauden pertsona nagusiak horregaitzik, eta debai komentatu aipatu bihardot ja deba barrenean, ba geneukan sare, eta bueno, debago goien bebai be badago ja sare handila, ze daukagu prestakuntzarloan, ba, universidadeak, daukagu lanbidezik zentro publikoak eta privatuak asko, daukagu eragile sozial asko, e, instituzinak, eta ja tradizio luzea elkarrekin e, proiektuak lantzeko. Orraitzik bueno va ba, eh guretzatau proiektu oso oso garrantzitsua da eta eta bueno ikusiko dozu ez ebilbide daraman baina ja ontzen hasiko gara martxan no. claro. e, una, ni Carlos Izpurunaiz eta parte eta baina ja hasiko gara martxan Bueno ni Carlos naiz, eta Gipuzkoa parte eta, bueno labur esateko Gipuzkoa Tech da e, bueno ori, orientazio profesionala hobetzeko ba, plataforma bat egitea, eta hobekuntza lortzeko e, egin nahi dena da unibertsitatea eta institutuak ba, urbildu. E, proiektu honen jatorria e, altun inpro gipuzkoa lehiaketan dago, zer ni, bueno, nire maestareko proiektu estatu batutan egin nun, eta bertan nun Harvard Unibertsitateak proiektu antzeko bat zaukala eta, bueno, ba, lehiak eta hortara aurkeztu e, nun, e, gipuzkoarako izango litzaken e, adaptazio bat, ezta. Eta, bueno, saritu izan ondo, ondoren, ba, e, pentsatu genuen, e, etorkizun eraiki zen, ba, zentzu asko zakala, e, bueno, horrelako proiektu batek. Eta azkenean, guk e, egin nahi da, e, web plataforma bat, non e, ikasle universitarioak eta institutukoak e, kontaktuan jarri daitezken, eta, ba, itzaldi desberdinen bidez, orientazio profesional bat lortu daiteken eta jaez e, ba bueno ba irakasle batek e, emanda baizik e, ni baino urte batzuk zarragoa dan e, pertsona batek ematen diten ba itzaldi batekin eta azkenen hor lortzen da e, empatia bat e, ikusten denugunak gaur egun e, ez dagoena gaur egun ikusten dugu ba, ba irekiak, alde kalde batetikan beste aldetik do, e, orientazio ba prozesu bat ikastoletan e, o clásico a ETA, y usted de ba, ba pieza va, Piece Falta Dala, ETA, eh, Gipuzkoa Teach, y la plataforma de hoy lo retocolúquela. Eh, en definitiva, eh, Gipuzkoa Teach es, es una plataforma web con, con la in intención de mejorar la orientación profesional de los jóvenes de Gipuzkoa y lo hace basándose en, en modelos que, que ya se han utilizado, como en universidades eh, como Harvard. Y plantea una adaptación de, de esos modelos a Guipúzcoa. Y con ello se pretende que los eh, alumnos universitarios ayuden a, a los de instituto, de modo que eh, puedan tener una experiencia práctica y mejorar así eh, sus decisiones eh, profesionales. Bueno, voy a a Salpenac. Estuvo a estudiar IAS, y Escaera. eta urten eunda amabi, eunda jaso ditugula, horrek esan nahi do, ba direla bikoiztu indirela eskaerak, eta e, beraz, hogeita bat izan dira hautatuak, baina beste asko e, ez, ezin izan dira hautatuak, eta nik uste dut denak zeukatela segurunez, ez? motiboa eta arratzoia aldo izateko, baina guk salikatu din ditugu eta lehentasunak ezarri ditugu. Denentzako, e, erdera esan da ez, kafe para todos egin beharrean, egin ditugu, hogeita e, bat selezionatu guretzako bintzete, hogeita bat interesgarrienak. Eh? eta bueno, nik uste etorkizunari begiratuko aukera gehiago ere babesteko, baina hau izan da aurtengo esan dezakegu emaitza edo, eh? Aurtengo guzta. Hortik aurrera ez dakit galdera dagoen o bai. E, aurten jartzen dira ja abian edo seponen ponen ahora en marcha. Sí. sí. De plazo, si no estoy cumplido, hasta 30 de septiembre del 2018. Pero se ponen. Winehart tendrá marchan... Igual explica un proceso administrativo. O sea, de, de, de. Vale. Sí. Dentro, eh, como he dicho antes, se identificaron los ámbitos de adaptación en un proceso de reflexión que hubo y la convocatoria se publicó en el boletín. Yo creo que fue a mediados de, de febrero. Se presentaron los 112 proyectos que, que ha comentado el diputado general y. Recientemente, hace tres o cuatro semanas, es cuando ha salido la resolución. Entonces, en las bases se especificaba que eh, la implementación de los proyectos se iba a realizar en, bueno, hasta septiembre del 2018, por lo que ya eh, todos ellos, y no sé si es, en mayor o me menor medida, pues ya, ya están activos o en, en fase de diseño. Otro reto de futuro del territorio, por ejemplo, pues, de ciberseguridad. Eh, primero, ¿qué le parece la decisión del Gobierno vasco de instalar el suyo en, en Álava? Y segundo, si ¿sí comparte las críticas de su socio de gobierno, ¿verdías Sair. Bueno, ya, ya me conocéis, ya sabéis cuál es mi perfil y sabéis perfectamente que no soy muy dado a los enfrentamientos entre las instituciones. ¿eh? Yo, eh, respondiendo a la primera pregunta, yo creo que el Gobierno vasco tiene perfecto derecho a tomar sus propias decisiones. Y la Diputación Foral de Guipúzcoa perfecto derecho a tomar las suyas. Y por eso nosotros hemos decidido impu impulsar un proyecto de un centro avanzado de ciberseguridad en el territorio de Guipúzcoa, porque pensamos que existe por parte de las empresas del territorio un potencial muy grande, digo de las de las em desde el punto de vista de las empresas de ciberseguridad, y también una necesidad muy grande en el conjunto del tejido económico de Guipúzcoa. Con lo cual, vista la oportunidad, vista la necesidad, hemos tomado una decisión que estamos trabajando desde hace largos meses. ...evidentemente ha coincidido con la puesta en marcha por parte del Gobierno Vasco... ...de un proyecto propio suyo. Eh, nosotros, evidentemente, desarrollaremos el nuestro... ...y haremos todo lo posible para que se coordinen las dos iniciativas. Desde luego no soy partidario de entrar a, al rifirrafe y a la polémica pública. ¿No se siente que Guipúzcoa sea maltratada por el Gobierno Vasco, ninguneada o olvidada? A mí me habréis escuchado más de una vez decir que mm, Guipúzcoa se pondrá en valor y asumirá su propio peso en el conjunto del país en la medida en que tenga iniciativas, y las va a tener, y más de una. Esta eh, seguramente sería la primera que se visualiza de un modo así público, de un modo tan potente, pero hay más de una. Eh, entiendo que hasta ahora por lo menos hemos definido cinco ámbitos en los que vamos a poner en marcha centros de referencia. Seguramente podrán venir más, pero eh, la iniciativa es la que va a garantizar el peso que tiene el IPUZCO en el conjunto del país. Nos son dos. Bueno, hasta que todo el mundo haga, es que con.